Arkupe pilota taldeak omenaldia egingo dio Jesus Manuel Madariagari datorren ostiralean Santanape pilotalekuan. Omendua Arkupe pilota taldearen sortzailetako bat izan zen eta ondoren klubeko bokal, idazkari lehendakari eta egun ohorezko presidente da. Klubak 40 urte hauetan eskainitako dedikazioa eskertu nahi dio. Ostiralean 8etan hasiko da omenaldia eta ostean eskupilotako 2 partida jokatuko dira. Lehena, binakako promozioko txapelketakoa izango da eta Peña bigarrenak eta Arangurenek Salaberriaren eta Garmendearen aurka jokatuko dute. Bigarren partida eskuz binakako txapelketakoa izango da eta bertan Artola eta Imaz Altuna hirugarrenaren eta Ladiz Galarzaren aurka arituko dira. Imaz min hartuta dago eta azken unean erabakiko da jokatzeko moduan dagoen. Oso partida garrantzitsua izango da, bikote bientzat berdinduta baitaude sailkapenean 7 garaipenekin. Pilotariak oso pozik agertu dira aukeratutako materialarekin eta partida gogorra izango dela aurreratu dute. Bai, azkena jokatu genuna behintzat oso gorra izan zen, oso berdindue eta biok ondo jokatze badeu behintzat, partidu antzeko espero litek ez da. Igual bi paret jatako inork ez du ematen hola partidu hausten duen pareja danik, normalen behintzat. Igual ezaugarri igualtxutako, igual partidu nahiko gorrak eta lanak egin da aurrea atea txeun parejak izan gau hain arte behintzat, eta oain gone gure partetik behintzat garbi daukeu lan asko inbertu dugula irabazteko. Altuna tarten da honen beti saiatzea pixka bea ebitatzen, hor aurrek alden arrisku handie daukelako, baina aldi beren bakiu trebitu jokatu errakela, tanto bukatu gabe partide irabazteik ez da hola, baina aurren txorrada gutxi beharko deula, hori garbi ekarri beharko du. Hala ere irabazteateako geha, hor dudik ez dago, gaina ez dut uste inok kontrario aukeratzen da ibiltzeik daukenik, ze azkenengo jornada arte ez da garbi ongo, eta hor nik uste bai puntungatik eta bai konfiantzako tope ategarra dakula partidu irabaztean, netzako asko esan nahiko luke partidu hau irabaztek, tipat aurrekon inuna kontun hartuta, berriz sensazio berreskuratzea, berriz konfiantza hartzea litzeke eta herriraztea. Txapelketa honetan partidu gehienak ala idea izaten, eta Iñaki eta Anderren kontrare lehenengo bueltan ala izan zen, 22-20, espero pentsatze dugu ostiralene bai gorra izango ala. Nik uste atzen saiatuko gala agintzen, tantotan ebai guk agintze duen, eta gortaz aparte, asmatu inberko dugu, aldan opari gutxi irain, ze behaiek normalen opari gutxi jetu oso pareja gorra da, eta hortan saiatu beharko dugu. Zinez ez jokatu Gernikan, eta banon gogoa etortzeko, egizan frontoia erra dela emateu, eta esan duen ez bai ostiralen jende asko etorri behau, eta guztua jokatuko dugu, pelota aukerak eta ere bai ondo, eta ez da baitzakik. Esan dizutena, gehien bat, iruditzen zait, partidu nahiko gorra izango gala, pareja batek ez dula argi aginduko, tanto gorrak izango dela, eta ikusi markoa partidu nondiken jutean. Txapelketan zehar partidu asko izaten gorrak, eta pentsatut ostiraleko ere bai nahiko gorra izango gara.